Zo mat het dus. Ja, zo mag het, jong. Ja, ja. Zo intens mag het. Oors maar net. Ja, echt. Ja, geweldig, man. Ja. Eén keer in de 4 jaar wordt in Baskeloon de grote finale houden van het Bertsolaritza, de kunst van het improvisatiesjongen. Deelnemers krijgen een opdracht, een paar seconden betingtijd en moeten dan a cappella een lied jongen, een bertso. Een volkskunst die uniek in de vrouwt is en die voor de Basken een wichtige kaai is naar haar eigen taal, cultuur en identiteit. Een kunstvorm dus, dat Bertsolaritza, dat orenminderheidsculturen met bewondering en een beskaten oergunsten sjoggen. Soesoks in een provincie als de Uzes ik net kennen. It's a kind of the best symbol for the Basque language, Basque identity, Basque culture. Imagine 14,000 people here listening poetry in Basque. I think Bertsolari is the perfect element of soul. Esan ziguten auzala, paotxaren erresuma, baina gaueko lanean, hemen gabiltza zesuma. Negotzean jantzi gutxiz, dijoa gure jarduna, lanerako da gaua da, lanerako da eguna, nolabait salbatzen dugu, gure presentez zurruna, ia etorkizuna, Daar werd de golf van Biscayen zien hakken zet in Europa. Daar werd de kustlijne woest en het longen leeflijk is. Daar werd Frankrijk en Spanje een grens lutsen. Daar wen je al eeuwenlang de Basken. Maar een taal die het wetenschappers nog altijd verrietsel stelt. Het Baskisch liet het in neer op zijn omlezende talen en moet op volslooien isoleren ontwikkelen hij. Dat isoleren wezen dat is nogal een kenmerk van Baskeloon. Door zijn lezing wie het gebied mintagonkelijk. Boven dat werden de Basken zelfs het eerst boppen op de heuvels, dat het gas grien en de vruchten soppig binnen, door het milde zeeklimaat, maar zinnen, maar vooral ook een soort rijnwetter. Bai, eta niri, bai, aurrera. Niri gustatzen zait eguraldi hau, hola brumoso, xamarra, eta bai, gustatzen zait, eta ara, gustatzen zait lanbroak gure bazterrak izkutatzen ditueneko eguraldi hori. Andoni Egania is de grustlevende Bertsolari, beoefener van de Bertsolaritza kunst. Andoni wie regeriën kampioen tussen 1993 en 2005. Als er een adelaarskalender van Bertsolaris bestaan zou, stie hij boven aan. Maar jongen het mooi van aan wedstrijden en optredens, het Andoni hem ik verdiepen in de geschiedenis van de podiumkunst. Gizarte aldatu da, eta gizarte aldatzearekin gaitegia oso diferentea da, bertsolariak lehen gizonezko bakarrik ziren eta orain denetik gaude. Bai, nik uste gaitegia eta aldatu direla, baina erabiltzen ditugun doinu, metrika, osagai teknikoak berdinak dira. De geschiedenis van het Bertsolaritza rent liek op met die van de Basken.
In de Lietse bergdwarpjes, die het net volle mensen lezen en schreeuwen konden, in de Bert Solaris ont zo'n 100 jaar lien de functie van boodschipper, de zongende dwarpsomroeper. Maar nevens Andoni is het karakter van de Bask meestal zo'n belangrijke factor om het Bert Solaritza zo populair te maken. Ez genden isolatuta, baina egia da Euskaldun elebakar asko zegoela. Zeinaren jolas bat zen hitzarekin, jolas eginez elkarri adarra jotzea, elkarri argudiatzea, elkarri sekulakoak esatea eta gero barkamena eskatzea, ez da. Een Frieske dichter die hem sterk onlutse viel aan de combinatie van improvisatie en voordracht is Elmar Kuiper. Hij is de gast op de finale dag van het kampioenschap. Die jaar met Mirjam Vellinga verloren van taal. Dat je gewoon 15.000 mensen zitten en genieten van wat je gebeurt. Een jong en oud trommelkoor. En dat is iets van, nou ja, dan hier het mij Elmar Rikkel. Ik zou juist dat voor die dat er 15.000 mensen komen om daar die verhalen vertellen. Dus ja, dat is echt fantastisch. En Is dat voor die? Ja, dat is ook wel voor me. Maar het is ook heel erg maalkoor. Dit is echt een feest voor de taal. Het is ook echt een meer skippelijk fenomeen. Ja, je donierskip hebben. You're also writers or just No, we are part of today an organization? yeah, we are just helping and volunteering. I used to work Hij hier keert dat wij er graag in Friesland wat met waar wonen, dus daar heb ik even wat over verteld. En wat was het? Nou ja, ik ga zeggen dat dit zo'n fenomeen is en dat wij een beetje van deze magie meenemen willen naar Friesland. En zien dat we dat op de een of andere manier introduceren kunnen in 2018. De finale belooft een spannende strijd te worden tussen Amets Artzalius, de winnaar van de vorige editie in 2013, en Mayalen Lugambio. Zij wie in 2009 de eerste vrouw die het kampioenschap won. Het lot brengt de beide favorieten al gauw bij elkaar in een onderdeel waarin ze in discussie matten over een moreel dilemma. Ze zijn havenarbeiders en er moet een wapenskip lost worden. Aigearen gerizpea, ze bizileku tristea, alare zaila dugu gubiok, hori eraistea, txarra dela sinistea, eta liskarra piztea, baino hobea ezote dugu begiak istea, baino hobea ezote dugu begiak istea. Barku horretan sartzean, ta gero bidaiatzean, deskargatuko dira riaden naiz Katar ertzean, ta gero nora ezean, agian geure etxean. Ez dezagula eskurik jaso Parisen lertzean, ez dezagula eskurik jaso Parisen lertzean. Euskaldun bezala niretzat oso egun berezia da. Uste dut euskaldunok lehenengo mailako herritar bezala, alegia geure hizkuntzan lasai eta libre eta gozatuz bizigintezken egunak oso gutxi ditugula urtean zehar edo bizitzan zehar. Eta Euskal Herriko txapelketako finala bada egun bat, uste dut guk soberania linguistikoa sentitzen duguna
libre sentitzen garena, eta inungo konplejurik gabeko eta lehenengo mailako herritar bezala. De Bertsolaris hebben altijd de culturele katalysators geweest van de Baskische maatschappij. De meest legendarische van voor de moderne tijd wie Chirita. Hij treedde op in alle dorpen, maar wat mythisch doet in 1918 de allereerste audio-opname van een Bertsolari maken waard. Chirita was een held door dit loodsfragment, maar ook door zijn sterke maatschappijkritiek. Die liet hem op te breken doet hij in 1936 de Spaanse burgeroorlog uitbruts. Maar correct voor de Franco-soldaten hem vonden, werd er verstonden. Franco wordt eerst de hele Baskische taal en cultuur uitsterren laten, maar het wie correct die onderdrukking die het Bertsolaritza nog belangrijker maken. Emanuel Lascano, 82 jaar nou, spelen daar een wichtige rol in. Bertsolaritza ordu arte baserritarra zen bertsolaritza. Orduan sartu lehenbiziko kalea. Kaleko jendiei gauzak esatea. 60 hamarkadan gai sozialak, gai politikoak eta gai historio izenuan. Nik usteat, hamarkada hortan kaletartzen egin zen alegin horrek, sortu zitula geho, kalean bertso eskolak eta abar, handiko 2 urtera gutxi. Bertsolaritza gero indar hartuko zuena, eskerra gorri, bestela hain baserritarra hauan ordu hartuko bertsolaritza, eta kaletartze hortan asmatu izan ez balitz, baserri batea, hongoan bertsolaritza. Maar door Franco werd het Bertsolaritza viert als een feestelijk bewijs dat het Baskisch nog springlibben wie. En het bleef nooit die tijd een manier om gevoelige onderwerpen in de maatschappij op creatieve of humoristische wijze onder de aandacht te brengen. Euskal abertzaletasunari bestela entzute zitun. Entzutuk aukera egitzuen gauz asko, esaten zizkoan, bertsolariak. Euskeran alde nik guztiak burruka gogorra intzala, horretik zioten oimisteko tartin zeuden txibatuek eta hemengo Frankon aldeko jende batek, bertsolaritza nahikoa gaizki ikusia. Nik guztiak lan garrantzitsua izan zala. Franco hiltzan arteko lan hortan, ni neu arro sentitzen hau, ez neukin dago bertsolaritzakin, baizik, hor gure ondarrali jarri gendula, eta lan hori intzun talde horren barruko beste bat izan itzela sentituta. Hor lan garrantzitsu ginen oso. Later kwamen er ook Bertsolari opleidings in een echt instituut. Gero badago ikerkuntza sail bat eta dokumentazio zentroa sartzen da ikerkuntza sail horren barruan, bai, dokumentazioa jasotzeaz gain aztertu egiten da, bai, garai batetik orain arte bertsolaritzarekin lotuta egon diren gauzak, bai gaur egungo gauzak eta bai ahozko tradizio improvisatuak mundu mailan daudenak ere. Euskal Herritik kanpo lehen aipatu ditugu batzuk, ikerkuntza arduratzen da horretaz. Baina kantatu zieten gai batean, onkologiko batean, ezagit ospital bat ustetzela gaia, baina bi ume gurpildun aulkian pasilloetan jolasean, bai, elkarrekin jolasean. Edo beste batzuetan kantatu izan diogu Alzheimerrari, guraso Alzheimerra duen guraso bati. Edo ez dakit, Euskal Herrian kantatu izan zaie, preso dauden jendeari buruzko gaia kantatu dira. Ta pixkanaka baietz egiak transformatzera iritsi. Basque has words and special words to convey, to touch the feelings of the people, to touch the soul of the people. I think they are really
sensitive. They always know what is happening in society and nearly what is going to happen next. Als de finale dag heel wijs is, het Ametsch het dreig. In het skoft is aan alles te vernemen dat er ontevreden is. Nik bai baditut egun onak eta txarrak bai edo egun hobeak eta okerragoak behintzat baditut eta bertsolaria ez da beti, ez da sekula esango nuke berdin egoten eta gainera bere komeria eta aldi berean gogorra eta ederra da ez dakizula sekula nola eta noiz ongi egongo zaren eta noiz gaizki edo zure barruko argia nola egongo den sekula ez dago jakiterik naiztako izan esnatu benetan bersotan hasi arte. Eta orduan misterio horrek irauten du eta misterio horren kontra burrukatzen zara. Galduta galdu irabazi eta irabazi ez dut nik ongi edo gaizki ateratze hortan neurtuko nere bidea gehiago jarreran eta bueno, noski bilaketan eta egun batean albaldin bada emaitza on bat lortzean. Honela dio kartzelako gaiak Amets. Atetik sartu zarenean, isildu egin dira denak. Atetik sartu zarenean, isildu egin dira denak. Hiru bertso, nahi duzun, doinu eta neurrian. What's in your head at that moment? Normally the first thing is idea. Idea can be argument or image or something, but something to close your verso. You build beginning from the final. Because when you think the final, that means that you have the rhyme, the rhyme or the rhyme. The final give you the rhyme. Atzo gauez Parisen, Kriston atakea, ta pantailaz josi da eskaparatea, edonoren begiek dakarten tankea. Ni bezalakoentzat pentsa ze kaltea, susmagarri izateko kalamitatea, gaur ere pasarren etxeko atea. Susmagarri izateko kalamitatea, itxuraz nahikoa da moro izatea. Maar als eerste er waren meer mensen enthousiast zijn te krijgen, denk ik. En die er ik mee aan de gang willen en experimenteren willen. En ik denk dat dat het belangrijkste is. En dat is snel in de kerst van wat het is. En nou ja, wat ik van doel ben is om zelfs een aantal mensen uit Baskeland naar Friesland te halen. Om dat ik nog eens een keer extra te vertellen en nou ja, te zien wat er dan ontstaat. Ik denk dat dat de eerste stap is. I think it will be a good step in Friesland to start modestly in the schools, you know, to create a kind of method, because I'm sure that you have a kind of oral
tradition in your language. So you can use this tradition and you can adapt our methods, our techniques to create this kind of bertsolaritza in Friesland. Sortzen denero, mundu bat bertso, ia ez bertso, ez da ezinezko saiatuz gero, ez da ezinezko saiatuz gero. Egin beharko duguna da, 8 lerro baldin badauzko, oporrekin. Jokin bebai, baina jokin jarri ingo dugu bertsoan? Kevin bebai, ez da? Oporrekin. Eta familiarekin zer? Otorduak. Otorduak. Jateko. Guk bertsolaritzan jaso duguna dela gozatzea hizkuntzakin, gozatzea euskerakin eta gozatzea hitzarekin jolasten. Eta gaur egun oraindik zoritxarrez Euskal Herrian euskera ez da leku berdinetan berdin hitz egiten, berdin transmititzen, berdin zabaltzen. Eta nik uste dut gure modua bertsolaritza lantzeko oinarrian dagoena da umiek ondo pasatu behar dagoela euskeraz, ondo pasatu behar dagoela hitza erabiltzen. Euren hizkuntza nola da? Eurena. Frisiera. Eta gurea? Euskara da gurea. Beraz, hemen zein jarriko dugu. Netxo, ze desastre. Aber danok batera. 1, 2, ta 3. Kaixo frisiarreri, hauxe da euskara, ongi etorri ona Dunboa eskolara. Atetik sartu zarenean, isildu egin dira denak. Gaztean nintzen, ederra nintzen, gure herriko erregin, dena lorea behar zuena, bilakatu zen erremin. Ta bizioa, ta desioa, batzutan bereizi ezin, kontrolatzen dut, neuk neurtuko dut, nik neronen baitarazin. Baina sorteak bizkarra eman, familiak ere muzin, etxera bueltan gaur humil nator, irrifarretsu atsegin, barkamen eta azalpen beharrik, ez daukazuen erekin, ta neri ere mesedez utzi, isilik geratu nadin. Ta neri ere mesedez utzi, isilik geratu nadin. Na meer dan 8 uur strijd zuggen de dik 14.000 taskogers en nog volle meer televisiesjuggers waard van de komende 4 jaar de Chapella dragen mooi. De baret van de kampioen. Chapelluna, Maialen Lujanbio Zugasti.
gaur konturatu naiz, benetan begiratzerakoan ja beste miresmen puntu bat eta oroitzapen horri ez dakit. Nere buruari esan diot hori lorpen eder bat izan zela eta orain ja disfrutatzeko momentua dela, 4 urtetan egun guztiak ez dira erresak izaten da. I mean, some of them, they really try to point to the future, and they change in a way. They want to change society also, and they put some message and they give some examples. So in a way, they help to open the way to the future. Yeah. Euskara jende gero eta gehiago hitz egitea nahi dugu, gero eta gai gehiago hori buruz euskaraz hitz egin eta ulertzeko gai izatea, baina karo, horrek degradazio logiko bat dakar. Degradazio horrek ez dezala hizkuntzarekiko sentitzen dugun xarma gutxitu. Eta hori gertatzen bada, ni seguru nago bertsolaritzak izango duela etorkizun. Yes, of course. Eta gero epaitu gainera hola. Beak bakarrik. Bai. Bueno, it could be Sunans. Sunans. It's hard for us to imagine something like that happening in Friesland. We can do that with sports, but not with something which is very much about language and about improvisation. And so for us, that's something wow, out of our world. Yeah, yeah. Urte askoz jardun dugu, auta ura genezaken. Bersotan aritzen gera, itzei estu erasaten. Handik gatozta hau izan ginen, maiz jardunarren esaten. Sormenetikan hasi gintezke, ez dakiguna izaten.